Kaixo, Maribel Aiartza naiz eta zuentzako idatzi dudan liburu berria aurkeztuko dizuet. Asteburua Landetxean. Ikastetxetako irakurleok sarri izaten didazue, noiz idatziko duzu guri buruz? Liburu honetan, protagonistak ikasle talde bat izango zarete, Urdaibai inguruan ibiliko zarete, hango landetxe, baso eta kobasuluetan, abenturaz abentura ibiliko zarete. Galder eta Eider desagertu egingo dira, ez dira afal ordura iritsiko. Gero Lioren erruz, Santiagomineko kobasuluan harrapatutak geratuko zarete talde bat. Eta falta zena, guz irakasleari ere zerbait harrigarria eta sinestezina gertatuko zaio. Beraz, abentura, historia eta zientzia fikzioa batzen duen liburua zuentzat. Nahi baduzue, gustu baduzue, izango didazue.